Klitarrak. Klitarren etxeko jauna, Arni da. Añez berriz, beronen emazte, Laztana. Eta aurrak berri roietan, Txester dira, denak dira barklitarrak, erabat. Barklitar hauek, jatorrak dira, gure Arni Barkli, bere ala ikusten da kaskago gorrutza dela eta urrustaria. Ala ere, ez inoiz aztu, hozka da, ez duela zauka baino beldurgarriagoa. Gazteen zentroa. Horra, bukatua! Auzokoa ezagutzeko festa! Letra falta dira. Nola zestituzue denak idatzi? Ez zaigu pintura iritsi. Ez zaigu ezer iristen batez ere dirua aterri. Egia, ez pagara berehala dirua biltzen hasten, zorren letrak besterik ez ditugu izango. Chester dirutza biltzen ari da dirudienez. Ea, ikus dezagun, guztira bildu ditugu, $2 eta 12 zentimo. Ez da egia izango. Horrekin ez dugu pipetarako ere? Ez da pipen azalak erosteko ere, $500 balioko du gutxienez auzoko festa. Aitak asteko aurreratuko baligu iritsiko ginateke ni osoker ezpanago? 3000 urtera arte, irail aldera edo. Nola lortuko zenuke? Aita, emango diguzu aurrerapena 1000 urte barru itzultzeko esanaz. Ez da pentsatu ere. Eta izue, nondik atera behar ditugu $500? Linieren bukaera, denok kanpora. Noiz iritsiko gara 55 kalera. Bihar goizeko 10:00. Banjo klasea gaurko nuen bat, jauna. Egon, Arni, beste 15 bus mugitu behar ditut zure lekuan aparka dezazun. Ezin derra alferrik alduzan, arrautza bakar bat hautsi gabe sartuko dut sardinlata hau olategian. Egun osoz, busa gidatzen, baina oinez joan behar dut nere autora. Oinezkoa da hiri honetan trafikorik azkarrena. Dirua! $500! Aberatsa naiz! Nola jarriko den Añez egunero okela eros dezakela esaten dio danean. Dirurik ez eta negarrez. $500, dotore. $1000 erdia justu. Amerikan beste inor ez da ikusten hau. Busgidaria pal batek Andrew Jacksoni musu ematea. Añez! Arranopola! Nondan ere bazteko txuna? Arni, etxean nago? Non zinen bioza? Afari erosten, non izango nintzen? Aztu afaria, ez uste baduzureza, zatoz! Kanpora afaltzera eraman behar banozu, bideokerretik zoaz! Añez, bisoi badago zure etorkizunean. Baina, Arni, oso zoriontsua nahi zurekin. Tira, lasai. Ez asalatu emakume gehienak ebezala. Baina nik, $500 ditu, garbiak, lapurtuak ez aurkitu egin ditut. Arni, ondo altzaude maitea? Bai, tori. Gozatu zure ikusmena. Ene, bai politak direla, faltsuak dira denetan politenak. Arreta handiagoz egiten dituztelako. Ez dira faltsuak. Begira, horra estatu batuetako zigilua. Faltsutzaile batek ezingo luke inprimatu ligeren aurkadoa eta... Arni, itzuli egin behar dituzu. Badakit zer egin. Egunkarien begiratu eta $500 galtuen iragarkia badago. Berehala, egunkariaren arpidetza utziko dut. Arni! Baina ordura arte koltsoi azpian utziko ditugu seguru egon daitezen.
Eta ezin hori eman honen berririk, ez da aurrei ere. Nire aberastasunaz jakiten bada, eskaleak ugaritu egingo dira inguru hauetan. Barregarri geratuko gara auzo festa bertan bera utzi behar badugu. Bai, denek etorri nahi dute, baina ez du inor dirurik eman nahi. Ideia bikaina bururatu zait neri. Zer? Az dezagun auzo festa eta diruarekin eros ditzagun donusak. Hori laguntza zurea. Epaita. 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 Zer duzue aurrok? Badirudi lagun mina galdu duzuela. Okerrago, auzo festa pikutara joango da. Izan ere, $500 premia dugu. Oh, hori da kointzidentzia. Ez zuen aitak esan... Ez zuen aitak oso pozik lagunduko dizuela esan du. Tori $1 laurdena, horlako beste 2.000-rekin $500 pasatzen zarete. Eskerrik asko aita. Zerbait asmanezake agian $500 irabazteko. Horrela, kitxo. Begira jozue munduko lehen altxor lurperatuen bilagailuari. Chester, piratek bakarrik lurperatzen dituzte altxorrak. Eta auzonetan ez dut uste piratarik dagoenik. Ondortzan dirua sarritan galtzen da. Jendearen patriketatik erortzen da, eta inbeste lan izaten dute aurrei oiu egiten, ez dira ohartzen ere. Ikus dezagun nola funtzionatzen Ongi, duen. lehen bizi martxan jarri. Eta inguruan diruri badago radarraren antena irtengo da. Ikusten, diruaren usaina somatu du. Ara, funtzionatzen du. Zentimo bat. Diruaren usaina bai, baina zentimo bat. Miami kostalde oso kondartzak miatu beharko ditugu martxa honetan. Hei, ideia bat dut. Biltzeko kutsa utziko dugu bihar bankuaren aurrean. Eta nik diru eskatzeko posterra egingo. Ongi aurrok! Aski da, oheratzeko ordua da. Eta ezaztu hortza garbitzea. Aita, norko ikusiko ditu lo gaudenean. Hortze diratxoek nor bestela. Leioa, Agnes, leioa ireki duzu. Pixka bat bakarrik ireki dut. Airea sartzen usteko maitea. Airea eta zergatik ez lapurrak. Altxorra daukagu koltsoi azpian. Ez dit inork nere oea lapurtuko. Bueno, hágamelo uno a la mestenarina. Beno, maitea, kontu zibiliero horretzaitezen. Heldu jozu tinko bere konkorrari. Beno, guazen biltzeko kutsa ikustera. Bai, 3 ordu oso dara matzabankuaren aurrean. Hortxe dago utzi dugun lekuan. Ez dugu galdu behintzat, ez du inork eraman? Hei, norbaitek dirua utzi du hemen. Papera dago, paper asko. Ara, zaborrontzi gisa erabili dute. Benetakoa da, 10ekoak eta 20koak. Eta 10 eta 20 gehiago. Hemen $500 egongo dira gutxienez. Guazen, eros ditzagun auzo festarako gauzak bizitzaigo baino lehen. Azken geltokia 3. kalea. Bazkal ordua. Nire urrengo geltokia Gladisen taberna da. Ona, Baskaria Barkli jauna, betikoa, sardina eta ogia. Bai, egunero sardina eta ogia. Nire urdailak arraindegi baten itxura izango dugun ezkero. Epa, Arni, zurekin bazkal dezaket. Nerekin bazkaltzen baduzu, zeuria eskatu beharko duzu. Zer izango da? Negozio gizonena, Gladys. Ara bestea, haundi mandia. Negozio gizonen bazkaria. Nik erakutsiko diot.
Gladys! Eraman aperitibo hau mesedez, eta ekarri dazu bus gidariaren bazkaria. Txuleta bikoitza, tipula bikoitza, brokoli holandesa bikoitzarekin eta seltxa temperatura girotuan. Hori bazkaria, petrolio aurkitu alduzu, Arni? Ez, baina esan genezake, espaloia aurkitu dudala. Bazkaria aparta izan da. Nire bizkar ez da, Miguel. Nire abakarrik, $20 litzateke. Gorde bueltak maitea. Nire poltsikoko txamponen hotxak belarriko mila eragiten dit. Badirudi benetan aberastu zarela. Beno, gero arte. Ondo erakutsi diot. Nor zarazu? Ez beldur izan, Arni, zure kontzientzia naiz. Aurkitu ditudan bosteun horietaz ari bazara, argita garbi aurkitu ditut. Norbaitek galdu ditu $500, Arni, premia larrien egon daiteke norbaitek, alarguntzaren batek agian. No te daude eskailera garbitzen bizkarra utzi zirabazitako $500 horiek. Xaboika bat eskuan hartu eta iragarkia egin zenezake. Nola izan zaitezke hain bihozkabea, $500 horiek marinel zahar batek galdu ditu agian. Arraioa. Arnik espadizki galdutako $500 berdela bihurtzen ezingo du baserria erosi. Alarguntza ez zegoen gaizki, baina aukaskarra izan da. Tam, taram, tim, tiribidibidi, tom, turun, turun, tom, turun, turun, tom. Epa taldea, hemen familiburua. Kaixo, eta. Nork bihurtu du nire gongela biltegi. Biharko dena eramango dugu. Hiri osoa erosi dugu. Auzokoa ezagutzeko festa horretarako. Mozgorailuak alokatu eta opariak eta etxafegoak erosi ditugu. Izugarri kostako zen, nondik atera duzue dirua. Ini honetako jende honak $500 eman dizkigu. Ura sorpresa diru hori biltzeko kutxan aurkitu dugunean. Ara, dirudienez, familiak bizorte egon izan ditu. Ni zorte egun, zeba. Atzo etxeran zenen torrela, eureka! $500 aurkitu nituen espaloiaren erdian. Nor galduko te zituen? Nik zer dakipa, alarguntzaren batek agien. Eta itzuli alduzu. Kolonek Amerika aurkitu zuen, itzuli altzuen? Baina itatxo, diru hori itzuli beharko zenuke, badakizu zintzotasuna jokabiderik onena dela. Dirua enuen era zintzoan bakarrik aurkitu, baita era demokratikoan ere. Era demokratikoan? Jakina, galdu zuen dena delakoak nik hainbat aukera izan zuen aurkitzeko. Beno maitea, era demokratikoan aurkitu bazenuen, era demokratikoan itzultzeko prest egon behar zenuke. Era demokratikoan itzuli? Eta jakin aldaiteke horrez esan nahi duen. Famili bosketa egingo dugu maitea. Ideia apartama. Gu guztiok dakiguna aitak egin dezan alde daudenek altxa dezatela beren eskua. Zaudete pixka bat. Aita, erabaki ona hartu duzu. Beno, burua harindu didazuela aitortu beharra dut. Eta Patrikak ze esanik ez. Egunkarira deitu eta iragarkia jarriko dut. Dirua aurkitua, Arni Barkley. Bere izena egunkarian agertze ez du mundu guztiak lortzen. Diruaren bila joango naiz azken orduak elkarrekin emateko. Alaxe izaten da, Arni. Eta gainera guztiak du bere alde ona. Orain ez dut kutxoien konkorrik izanko. Bera joan ote da dirua? Ze gertatzen da, Arni? Dirua falta dela, norbaitek laportu dit kotxoitik. Zaude pixka ataita, azter dezagun arazoa zientifikoki, non eskutatu zenuen zehazki. Hora, ikusi, honela, hemen txe. Zer da hori? Altxor lurperatuen ere bilagailua. Ez! Zatoz ona legearen izenean! Lapurtzar hori izan da nere $500 lapurtu dituena! Baina prestua izan da, Arni. Aurrei eman dizkie beren auzo festarako. Bai, hori ere egia da. Diru gaztia gastatu dute aurrek, ez dugu iragarkirik behar. Arni Barkleyren partetik iragarkia bertan behera uzteko. Ezin duzuela, beranduegi dela dio. Egunkariak ordu erdi barrukalean direla. Ez. Zer egingo dugu orain? Egunkari guztiak erosi beharko ditugu. Nik iparraldeko egunkari guztiak erosiko ditut. Berri hartu egoaldea. Nik ekialde hartuko dut, Arni, zuk mendebaldea. Eta Chester, zuk hartu geratzen dena. Ez dago iparego eki eta mendebaldea besterik.
Zenbat dira, Chester? Edizio osoa erosi aldu. 500 aleak? Nere kalkuluak oker ez badaude, guztiak bakar batezik. Ez zaitez kezkatu aita, 500 bakar bat besterik ez da. Bai, irakurtzen duena dirua galdu zuena bera izateko aukerak zeintzu dira. Arni, telefono deia zuretzat. Nor da? Ez dakit, aratzeko egunkariaren irakurlea dela esan du soilik. Oi, dirua galdu zuena izango da, ze egingo dut. Esan? Zu galdu alduzu? Bai, ni naiz aurkitzailea. Dirua identifikal dezakezu? Halaxe da. $500 justu. Dirua identifikatu du. Norekin ari naiz hizketan? Jaun hori? Jaun hori bat zara? Udal epaitegiko terrier epailea. Gizon zintzoa zara, Barkley. Beste edonork dirua hartu eta gastatu egingo zukeen hori maltzurra izatea zatekeen. Eta jakizu, nere kodean, maltzurrek gorriak ikusten dituztela. Baina zuk ez duzu horretaz zertan kezkaturik, ez da, Barkley? Bai, hau da, ez, jaun hori. Bihar eramango dizkizut $500. Zintzo izateak laguntzen du. Bai, 20 urteko espetxe ekarriko dit. Non arraiotik aterako ditut $500 bihar emateko. Lehenengo saria $500. Eta hemen dator 40 urtetik gora kontzako urreski lehiaketako urrengo lehiatzailea. Aita zertan sartzen den jakitea espero dut. Tira, lehiaketa irabazten badu epaileri ordaindu ahal izango dio behin. Aparta litzateke, baina arazo bat dago. Zein da, Maitea? Ez duela sekula aurreskia egin. Wow, begira horri! Bada, ez dut urreski lehiaketa bat lehen sekula ikusi. Zer da traste hau? Jantzi busti ezina da. Busti ezina? Ikusiko duzu nola bustiko den uretan. Tira, aita! Zure txanda da, laster! Egidazu mesede bat. Ekarrizkidazu eskimantxoak. Prest aita! Bai! Eseidazu noiz amaitzen den. Gure urrengo lehiatzailea Arnold Barkley. Magoaz! Aita, igo zaitez azalera, bengo! Ezin dut! Irudik azazu marrazoak gaudela uretan! Marrazoak! Nekatu da dagoeneko, eseri ez da ba. Jar zaitez, tente, astindu uñak, aita! Ez horrela ez aita! Okorreko lekuan jarri ditut eskiak! Aita, kontuz buia horrekin! Ez! Ez nuen inoiz horrelako eskiak eta bat ikusi, denak mugimendu berriak. Eta $500 irabazlea urtengo ekitaldian bere originaltasunagatik, Arnie Barkley! Hori eramaiozu udaletxeko epaileari. Bai, aita, ikusten, ona izatea ez da mingarria. Ez horixe, ara bestea. Hemendik saltxitza, hamburguesa eta patata frijitua. Eta hortik edonolako freskagarriak! Kaixo terrier epailea, bai pozgarria gure auzuko festarazdu etortzea. Nuke inondik inora ere galduko terri, oso ideia bikaina. Entzun kanpoko zarata hori. Ez daki nola ibil daitekeen jende heldu pilo hori horrela pailazoren egiten. Eta gu ere araxe joango gara, tira, Arni. Eta nik zergatik joan behartu. Ez uste txiki bat da, tira, zatoz. Adi guztiok badator ohorezko gonbidatua. Irura Arnie Barkleyen alde! Hip, hip, hurra! Hip, hip, nor? Zu, Arni. Ni? Ez dut ulertzen. Ulertuko duzu! Igo zaitez oholtzara! Bai, Arnie Barkley, hemen dugun gizon apalonek zintzotasunezko lezioa irakatsi digu. Ez zegoen aurkitu zituen $500, neri itzultzera inola ere behartua, nik ezin izan bainituen identifikatu. Dirua gordez ezakeen beraz. Dirua gorde, nezakela? Hala ere, ene adiskide Arnie Barkleyk, sari eskuzabala onartu behar dit. Tira, ez da dena galdu orduan. Ez duzu basari hartzea pentsatuko, eta... Zintzotasuna nahiko saria da berez! Tira! Haupa, Barkley! Ara, zuzen zaude. $1.000.000 egin dukete sentitzen aizena, baino hobeto sentiraziko.
Arraio zoazu. Ez aldakizu zintzotasuna bezalakorik ez dagoela. Hori epaile. Ez da mutiko berik. Ez da mutiko berik. Arni barri baino.